izena liburu neska da. Eta liburutegietan dauden arazoak, kezkak eta dudak konpontzera nator. Gaurkoan, Villamonteko liburutegian, daukagun arazo garrantzitsu bat azaltzera noa. Etorri lagunak. Begiratu, ona. Etorri kamaragile maitea, etorri ona. Zer ipintzen du hemen? Itxi atea mesedez, euskeraz. Gaztelaniaz, cierre la puerta, por favor. Zergaitik beti daukagu arazo berdina liburutegian. Cierre la puerta eta itxita izten dugu. Banator, banator, sartzen naiz, atea zabali. Ez, lagunak, ez. Ez da horrela egin behar. Atea itxita egon behar du. Ulertu da ez da. Laguntxoak eta laguntxoen gurasoak gogoratu. Etorri kamaragilea. Itxi atea. Eskerrik asko. Eta zalantzak. Edo keskak? Hemen dator, liburu neska. Agur!